Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be geure gonbidatuak, gaur be bagato zentzuleok gonbidatu eta guzti, eta zer dan gaur landuko duguna, ara, Euskararen nazioarteko eguna. Urtero ospatzen dugulako gukeuk, eta zelan ez, Eusko ikaskuntzak. Euskararen nazioarteko eguneko kanpaina arduraduna gonbidatu dugu geurera. Baina Eusko ikaskuntzako bazkide bat bebai, eta aitatuko dugun proiektuko aholkularia. Gerotxuago barriz Kukuxumuxuko komunikazio departamentuko kide bategaz egingo dugu bat. Bai, gaur Euskararen nazioarteko eguna dala eta badaukagu horrengo minutuetan nondik ibili. Badakizue Bizkaia irratia eta Eusko ikaskuntza alkarlanean. Hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan. Hortxe, guerdiko 12 inguruan, 12etako albisteen ostean. Euskararen nazioarteko eguneko kanpaina arduraduna Leire Gazeo. Leire, egunon, zelan zagoz? Kaixo, guardion. Eskerrik asko geugaz bat egitea gaitik. Zuei. Eusko ikaskuntzako bazkidea, proiektu honetako aholkularia Lola Balberde, batez be historialaria. Lola, egunon? Egunon. Oharra aurrera egin orduko, Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Sailak babestutako saioa da hau eta. Gatozan Euskararen nazioarteko egunera, aurten be ospatuko dugulako Euskararen eguna, eta Eusko ikaskuntza gainera, alantxe egiten dau, 1949 urtea eskero, hau bultzatu ez sustatu be egiten dau. Baina Leire, aitatu iguzu, noz eta zer dalata sortu zan hau? Bai, Euskararen nazioarteko eguna Eusko ikaskuntzak 1949an aldarrikaturiko eguna da, eta berez Euskal hizkuntzaren unibertsaltasuna, aldarrikatzea berez daka helburu. Urte bete lehenago, 1948an Eusko ikaskuntzaren 7. kongresuan behar hori somatu zuten, eta hortaz geroztik, hori 1949an barkatu hasita hasi ziren egun nazioarteko egun nao finkatzen. Baina Eusko ikaskuntza azken 6 urteotan kanpaina bereziak egin ditu euskarari bultzada berezi hori emateko nahiaz. Esan dozu eta ondo esan be Euskal hizkuntzaren unibertsaltasuna aldarrikatzea dela helburu nagusia, zelan egiten da hori? Euskaraz edo euskal kultura hortan bizi garen guztiak topatu, bazter guztietatik batu nolabait, eta euskarari sustapen hori eman, eta merezi duen errekonozimendu eta laguntza babes hori eskaini. Aurten, Leire, historia egindaben euskal emakumeak dira ardatz. Horixe da egindo zuen aukeraketea, eta horretan Lola Balberdek lagundu deutzue. Bai, Lola, euskal gaietan eta euskal emakumei buruz asko daki, aditua da gaian, eta eskerrak lagundu gaitzuela, eta oso gustura lan egin dugu berakin. Berak azalduko dizue hobe baina gure aldetikan berez oso pozik egon gara elkarlaguntza honekin. Lola, hautaketan lagundu dozu? Bai, eskaini ziaten Eusko ikaskuntzatik, emakume talde edo mordo bate hautatzeko kamiseta batean agertzeko, eta, esan nahi dut, nahiko zaila izan dela, zetik emakume asko kanpuan gelditu dira, baina nik nire helburua izan da pizka bat aniztasuna edo pluraltasuna erakutsi, eta aukeratu ditut emakumeak Erdi Arotikan 20. mendera arte,
lurralde guztikoak, Euskal Herriko lurralde guztiak hor egon behar zuten ere bai, iparraldekoak, Lapurdi, Zuberoa, da Nafarra, 7 lurraldeak, eta baita ere, gero ez bakarrik emakume ezagunak eta ospetsuak badaude asko, batzuek behintzat erreinak eta badaude hor ere bai, baina nahi izan dut bai eta emakume arruntak, ez ezagunak, naiz eta arruntak ez izatea, zeatik bera eneginkizunak oso garrantzitsuak izan dira, gelditu dira hor itzalean, eta ezagunak ez dira, eta pentsatu dut, hemen kamisetan agertzea ere, izango litzakela, beraiek argira ateratzea lehenengo urratza, ez? Omenaldi bat izan da, finean. Asko, Lolak ondo azaldu duen bezala, asko eratu dira bidean, oso zaila zen kamiseta baten edo, zera, 54 bakarrik aukeratzea Lolak ondo azaldu duen bezala, baina zertzela da bat da bakarrik, hartutako historia egin duten hainbat eta hainbat emakumeren artean. Leire, esan izango bape errezak gaia berabe aukeratzea, ez? Egia esan da, alegintzen geha urtero, gai berri bat edo bilatzen, eta gaia lotura izan dezala Euskaren nazioarteko gunean. Baina argi geneukan aurtengoan, emakumearen papera euskararekiko eta garrantzia hizkuntzan nabaria zala, esan nahi dut, beti lotu izan dugu emakumea, historikoki esan nahi dut, etxean geratzen dan pertsonaia zala, etxearen babesa sarturatzen zana, umearen zaintzaz ere, eta uste dugu ere hizkuntzaren babesian eta iraupenean paper garrantzitsua izan dula eta horrezegatik izan da zuzen ere aurtengo kanpainaren ardatz burian. Hortaz, horrezegatik hartu dugu emakumea ardatz gisa eta hori labur bildu, edo, ez dakit gakutxoen artean labur bildu nahian 54 horiek hautatu ditugu. Lola, zu konforme geratu zara hautaketa horregaz hor asko harakatu eta ikertu behar izango zenduen? Pizka bat, bai, eta, baina oso ez dakit lana posgarria izan da niretzat oso, emakume hauetaz, gehienak ezagunak nituen, baina igual bakarrikan ezagutzen da, izena eta noiz bizizidan, edo, baita, gero ja sartu behar izan dugu pizka bat sakondu gehiago bere bizitzaz, eta, oso politia izan den, pentsatzen dut, mendikan aurrera posible dala, emakume hauen biografiak egitera, batzuek eginak daude, ez dira denak. Ez daude denak maila berdinean, adibidez, ez dakit Catalina de Erauso oso ezaguna da, baina badaude beste batzuek oso garrantzitsuak eta ez dira lain ezagunak, eta nik uste dut biografiak ere egiteko, hemendikan sortu daitekeela, ez? Eta beste gauzak ere, nik pentsatzen dut kamiseta igual dela abia puntu bat, ez? Abian martxan jartzeko beste eginkizunak. Hori komentatzen genuen bildugaren bakoitzean, haian hau ez dala mugatu behar zera, egun zehatzontara eta ekimen berezionetara, baizik eta Euskal Emakumean inguruan lan asko indaitekela, eta, etorkizunean baditugu hainbat ideia zea buruan, eta, ikusi beharko orain nola atera, nola jorratu, eta bidera garritasuna, baina argi dakau lan hildo bat zabaldu dugula, bidea zabaldu dela, eta zere iterik badagoela, gai hontan. Eta kamisetea aitatu dozue behin eta barriro, bai Lolak eta bai zuk zeuk Leire, kamisetea kanpaina honetan garrantzitsua dalako. Bai, kamiseta nolabait saria da, gurekin parte hartzen duten guztioi emateko, bat egiten dutenak lehiaketan gurekin eta ondo erantzuten dutenak kamiseta sari gisa lortzen dute, eta, aitzakia ez dakite izangote dan, baina bada arrazoi polit bat ere Euskararen egunarekin bat egiteko.
Euskararekin bat egiteko, emakumeak zelanez gogoan. Azalduko mesedez Leire zer dan aurtengo prestatu dozuena? Bai, bueno, hortengorako lehen aipatu dugun bezala 54 emakume erabili ditugu, eta horietako lau emakume horien inguruan galdetegi oso erraz bat prestatu dugu web orri baten, dala irubebikoitza.eusko erdiko gidoia ikaskuntza.org/NE, eta hortan sartuz, galdetegi erraza azaltzen da, behin erantzunez eta ondo erantzunez gero 180 kamisetan sosketan sartzen zarete, eta abenduaren 3 irabazleen izenak jakinara ezagutara emango dugu. Euskararen nazio arteko egunean. Hori da. Alabere nahi dunak, sartu nahi duena edo weborriarekin geratu ez dana, jakin dezala sare sozialetan ere profilak ditugula, Hotz20, Twitter eta Facebooken, edo bezala, danok egiten duguna, Googleen sartu, Euskaren nazioarteko eguna klikatu eta zuzenian ere gure lotura hartzen da. Orduan, bideak zabalik daude, bestela internetakin eta ondo moldatzen ez dana, edo ordenagailuak gustuko ez ditunak badaukaukera ere gure goitzetara gerturatu, eta bertan ere azalduko zaie ekimena, eta aukera ere, euren ekarpena edo euren parte hartzea egiteko. Ikusi, laster egingo dugu bat guk geuk Edurne Arrizibitagaz, berako Kusumusuko komunikazio departamentuko kidea da, eta eurekaz egin dozue elkarlana, ez? Hori da, bai. Oso gustura, daramagu ja luze elkarlan hortan, baina bai, aurtengoan ere bat egin dugu ekimenaekin eta Kusumusuko kideekin. Lola Valverde hortxe ezagoz ez da, Lola? Bai, mite. Bai. Zeuri be emongo dutue kamiseta bat, edo zelan da? Bai, baina gehiago, bai. Bai, ez da? Egindako lana gero agirira ekarri behar izaten dalako, eta zeu dinosun moduan behar bada bide barriak urratzeko balio leike. Bai, hori pentsatzen du, bai. Burura egia esan ideia asko etortzen zaizkit, eta horietako bat edo bi aurrera eramango behar genitu, oso ondo zen. Baina ideiak, bezakit, ugari ditut, Bai. Gauza asko egin daitezken pentsatzen dut, bai. Tratu bat egingo dugu ondo baderitzozu, gauzatzen direnean, egin geugaz bat, eta emango dugu horren barri. Bale, bai. Leirekin hitz egin beharko du. Edurnerekin igual baita ere. Badaukagulari, bai. Oso ondo, Lola Valverde bestea beste historialaria, eskerrik asko geurean egotea gaitik, Lola, eta ondo izan. Mila esker zuek ere bai. Eta Leire Gazeo zeuri be, mila esker, geurean egotea gaitik, Euskararen nazio arteko eguneko kanpaina arduraduna, eta beti honen inguruko informazio osotua emoten deuskuna, mila esker, eta egongo gara. Bai, noski, abenduaren 3 itzak izan da edo, baina bai, Euskaraz bizi garen guztiak elkartzeko egun hortan edo egongo ea, bai. Mila esker. Esker zuei, bai.
Lentsuago be aitatu dugu, geure gonbidatu biakaz, Leire Gazeogaz eta Lola Valverdegaz, Euskararen nazioarteko eguneko kanpaina honetan, beste parte hartze garrantzitsu bat egon dela, Kukuxumusurena. Ara bertara jo dugu eta Kukuxumusuko komunikazio departamentuko kidea gonbidatu geurera. Edurne Arrizibita da, egunon Edurne? Bai, egunon. Zeuek aspaldi hasi zinien Euskararen nazioarteko eguna dela eta Eusko ikaskuntzagaz lankidetzan, ezta? Bai, egia esan Euskararen nazioarteko eguna dela eta ez horren beste, izan ere uste dut okerez banago 2009an edo kamiseta bat egin genuen espreski egun horretarako eurendako, baina gure elkarlana atzere, lehenagotik handator. Eta ez, hain zuzen ere, egun horrekin lotuta baizik eta bestela. Euskal kulturaren inguruko gaiak jorratzeko asmoz, esakutzen dugun ikusten dut Eusko ikaskuntzak egiten duen lan mardula, Euskal gintzaren inguruan, Euskal kultura, gure hizkuntza eta horren inguruan, eta, otu zitzaigun bion artean, pentsatzea, izan zitezkela beste bide batzuk jendeari hori guztia helarazteko, ezta? Beste formulazio batzuk. Eta, irutu zitzaigun polita izan zitzekela, probatzea sikiera, Kukuxumusuk duen freskotasun horrekin, marraziekin eta horrekin guztiarekin, Euskal kulturaren hainbat alor eta hainbat alderdi ezagutzera ematea. Eta horrela zinen esateko. Orain, laster kamiseta batzuk aitatuko ditugu, kanpaina honetarako beregi prestatutakoak, baina Edurne, zeuek bere kezka berberagaz bat egiten dozu edo asmo berberagaz, ez da, Euskararen nazioarteko egunean parte hartu, euskara sustatu, eta kasu honetan kamisetearen bidez begibistara ekarri. Bai, hori da, nik uste dut, Kukuxumusu ezagutzen duen jendeak, jakinen du, Iruñan sortutako enpresa dela, eta aldi berean Euskalduntzat duela bere burua, Euskal Herritatzat, eta betidanik jorratu izan ditugu Euskal Herriko gaiak. Gure kamisetetan, gure hizkuntza euskara da jakina, beste hizkuntza batzuekin batera, eta hori guztia enpresa bezala aurrera eraman izan dugu, hasieratik sormenatik. Eta orduan, Eusko ikaskuntzarekin planteatu zenean, Euskararen nazioarteko egun ez dela eta kamiseta batzuk egin bazirela, 2009koa kasu espreski egun horretarako egina, eta aurtengoa Euskal emakumeen ingurukoa, guretzako plazerra izan da, eta oso aproposa, iruditzen zaigulako, ez bakarrik egun bakar batean, gure hizkuntza kaso, dagoen egoeran dagoela edo, agian horrelako egunako indikan ere mantentzen dira, ez bakarrik nazioarteko eguna, bezik eta tokian tokiko hainbat herritan, ez da? Baina nik uste dut, personalki uste dut, egunero egin behar dela Euskara, Euskaldun sentitzen garen, Euskaraz egunero egin behar dugula, eta aldarrikapen hori gure egunerokotasunean ere eraman behar dugula. Orduan, Kukuxumusuk horrekin guztiarekin nik uste dut bat egiten duela, eta horregatik elkarlanean ari gara. Bai, alantxe da, eta oraingo honetan, beti be Euskal hizkuntzaren unibersaltasuna aldarrikatuz, horixe dalako Eusko ikaskuntzak 1949 urtea ezkero egiten dauena Euskararen nazioarteko egunean, baina aurten esango dugu, beste ikutu bat edo beste alde bat be badaukala, ze aurten historia egindaben Euskal emakumeak dira ardatz. Bai, horixe da, nik uste dut oso gai polita dela eta oso aproposa, interesgarria ere bai neurri berean. Hain zuzen ere, bertidanik esan da, ez? Euskal Herrian etxeko sua emakumeok gorde izan dutela, eta nik uste dut, zela garaia horrelako lan bat egiteko beste alor batzuetan egin dira, ikerketa lanak egin izan dira, eta aritu dira horrelako gauzak plazaratzen, eta aditzera ematen, ez? Baina guk bintzat gure aldetikan, genuen gogoa, eta Eusko ikaskuntzak ere bai, bion arteko elkarlana delako, eta hasieratik elkarrekin pentsatu genulako, zergatik ez Euskal emakumeei olako menaldi bat egitea. Hain zuzen ere, gure historian, eta ez bakarrik gure historian, normalean munduan dagoen historian eta hola, edo munduko historian, emakumeen partaidetza eta beraiek egin dituzten gauza, edo emakumeek egin dituen gauza, oso isilean zehatzen direlako, historiako liburuetan apenas agertzen dira, gehien bat akaso erreginak edo bestelako emakume, eskoi mailakoak edo, eta oraingoan, Eusko ikaskuntzarekin planteamendu hau egin genuen, Euskal emakumeen inguruko kamiseta bat egitea, eta nik uste oso gauza polita atera dela, alde batetik Eusko ikaskuntzak Lola Valverderen bitartez oso lan polita egin duelako, ikerketa lanean eta gu gure aldetikan, jakin ahal izan dugun moduan,
hori guztiei, emakume guztiei, aurpegia ematen, eta haien izena, eta haien zeregina edo aitortuz. Eta kamisetan horrela gertzen da, ez da? 54 emakume dira guztira, gizarte maila ezberdinetakoak, zeurenik Lolak hortaz desente hitz egingo zuela, eta nik uste dut proiektu interesgarria, hemendik aitzina, bai ikastolatan eta baita bestelako tokitan, emakumeen hauen inguruan, eta egoten aldiran beste asko, Lolak aipatzen zuen, kamiseta hau eginda, beste emakume ezagutu dituela, eta agian beste 10 bat kamiseta egin zitzezkela, ezta? Aitzaki polita izaten alda zergatik ez, emakumeen historiaren inguruan hausnartzeko, ezagutzera emateko, eta guztion artean behar duten aitorpena emateko. Kamisetea Edurne deskribatuko zaunzkigu? Bai, pixka baten jendeak ideia egin dezan, goiburua euskal emakumeak jarri nahi izan dugu, oso adierazgarri ditzen zaigu, eta lehenbiziko begirada kolpe batean erraz antzematen delako zertaz den kamiseta hori, orduan euskal emakumeak izenburua, gero horrenpean emakume bakoitzaren fotomatun bat egin dugu, marrazkian egina nola bete esateko, hau da bakoitzaren burua eta bakoitzaren ezaugarriekin eta Lolak gainera aipatzen zuen, kontxo, marrazkirarek asmatu egin du, ez? Gehientsuenak dagoneko hilda diren emakumeak dira, eta interneten bidez, eta bestelako liburuen bidez, eta lortu izan dugu haien argazkiak edo ikusteta dirana, baina, erronka polita zen guretzako, bakoitzaren inguruan 54 emakume izan da, bere izgarritasun bat, xetasun konkreturen bat marraztea. Eta, egin da, eta ematen du Lolak bintzat aipatzen zuen, bai, kontxo, asmatu duzu, ez da? Horren 54 emakume horien irudiaren azpialdean oso esaldi polita agertzen da, Lola Balberdek emandakoa, eta biltzen duena pixka baten nire ustez, kamiseta honen filosofia, ez da? Azken finean emakume horiei guzti emenaldi egitea da, eta baita ere gaur egun, hemen Euskal Herrian lanean eta bizitzen diardugun emakume dire, bai. Orduan, esaldia, gaur egungo Euskal emakumeon aitzindari eredu eta bidegileak, guztiak menderak aitzak. Arestian aipatzen diren edo agertzen diren emakume horiei referentzia eginez, ezta? Eta gero behar aldean agertzen dira, zerrendatuta emakume guzti horien izenak eta, zertan nabarmendu ziren, batzuk musikariak izan ziren, beste batzuk erreginak, beste batzuk prostitutak, beste batzuk tango sustatzaileak, beste batzuk musikariak, beste batzuk, mota guztietako emakumea daude, eta, hori da gutxi gora bera, nik uste dut, ez dakit ongi asmatu dena ez, baina hori da gutxi gora bera kamisetan azaltzen dena. Kamisetea hortxe eginda daukazue, eta jakina da Eusko Ikaskuntzak hainbat ekimen egiten dituela, Euskararen nazioarteko egunerako, 2006 urtea ezkero saria banatzen da, baina hortxe lehiaketa bat egoten da martxan, eta honetan zeuek beba daukazue ze ikusirik, ez? Bai, gehien bat beraiek bideratzen dute, egia esan lehiaketa horretan eurek egingo dutena izango da emakume lehena aipatzen genuen, ez? Polita izaten aldela kamiseta honen karietara, jendeak aztertu ditzan emakume horiek, jakin dezan, ikertu dezan, emakume hauen inguriko informazio gehiago eta jakiteko nortzuk izan ziren, ez egin zuten eta hori guztia, ezta? Orduan, beraiek hautatuko dituzte 4 bat emakume, okerez banago, eta hoien inguran galderak egingo dituzte haien webgunean, nazioarteko euskararen egunerako espreski egindako webgune hortan, blog berezian. Eta orduan jendeak asmatu egin behar dutu bertan egiten diren galderak, eta asmatu ezkero 180 kamiseten zozketan parte hartuko dute. Orduan, aukera polita da, honen aitzakiakin, esan bezala, jostatzen ibiltzeko pixka baten, eta, aukera izan ezkero bintzat, olako kamiseta bat eskuratzeko. Bestalde, kamiseta edo lehiaketa hortan parte hartzerik ez dutenek, edo nahi ez dutenek, edo zen arrazoi dela medio ezin dutenek, aukera badute kamiseta hau, Kukusumusuren dendetan erosteko. Euskal Herriko denda guztietan salgai izango da, gure denda ofizialetan, eta gero, Kukusumusuko produktua saltzen dituzten dendek ere, aukera izango dute hau eskuratu eta salgai paratzeko. Beraz, espero dezagun orain, balen esan dugula, lan mardula egin dugu bai Eusko Ikaskuntzak eta bai Kukusumusuk, eta orduan, espero duguna da orain jendearen gustokoa izatea, eta albada, gai honen inguruan,
hitz egitea edo hausnartzea. Bai, alantxe dan, alkarlan honek seguru emongo ditu bere frutuak, zeuri, Kokusimusuko komunikazio departamentuko kidea, Edurne Arrizibita, mila esker, azalpen guzti honek aitik. Eskerrik asko zuei. Eta esan dakoan, dana ondo doan. Bai, ez du ezagun baiuz, batez ere jendean gustuko izatea, eta hortik aurrera, aurrera. Mila esker, Edurne. Bai, eskerrik asko zuei. Thank you.